Marko gezur handi baten historia da, azkenean da 2005an gertatutako historia bat, Enric Marko izeneko pertsona batek gezur handi bat kontatu zuen. Berak beti esaten zuen kontzentrazio esparru batean egon zela, nazien kontzentrazio esparru batean, o eremu batean, eta 2005 urtean Benito Bermejo izeneko historialari batek bere gezurra deskubritzen du. Orduan, pelikulak erakusten du nola Markok bizi izan zuen garaiura, baita ere nola hasten den gezurretan, eta baita ere gezurra deskubritzen denean nola reakzionatzen duen. Hasierako ideia dokumental bat egitea zen, eta Enric Markokin, benetako Enric Markokin bildu ginean hainbatetan, eta dena ondo zijoan, baina behin esan zigun Alemanera jo nahi zula paper batzun bila. Ze bera, etzan inoiz konzentrazio eremu batean egon, baina bai kartzel arrunt batean, ezta? Eta orduan, kartzel horretan egontzela akreditatzen zuen paper batzun bila jo nahi zuen, eta hori izan zigunean, pentsatu genuen berarekin jo nahi genula hori grabatzea. Eskatu genion eta berak esan zuen egozula bakarrik joan. Orduan, onartu genuen, baino gero, bidai horretatik bueltatu zanean, esan zigun beste talde batekin juntzala bidai horretara, beste talde horietakoak baita ere zinegileak zian, eta gu bezala urtebetez lanean egon ziren bereekin, guri ezer esan gabe, eta hori gutxi balitz esklusibitate kontratu bat firmatuta zakaten berarekin. Orduan, gelditu ginen tonto aurpegiarekin eta ezin izan genuen dokumentalarekin. Eta 2010 urtean, zinemaldian ginela, Marko azaldu zitzaigun, butifarra batekin eskuan, esan ez nahizula bueltatu zerbait egitera gurekin, ezta. Gabe, Marko goi izan ziteken historia honetako 5. gidoilaria, ezta. Pelikulan gertatzen diren sekuentzietako asko berak sortutakoak dira, ezta? Eta dialogo batzuk baita ere. Jakina, gero horri danai forman behar zaio, eta gainera Markok zaukan arazoetako bada hainbeste gauza gertatu zitzaizkiola, eta baita ere beste gezur daudela baita ere bizitzan, orden aukeraketa bat egin behar zela, ezta? Benetako Marko oso pertsona konplexua zen. Markok bi alde ditu, ezta? Alde batetik da extraordinarioa egin zituen gauzengatik, eta baita ere bota zituen gezurrak, baina baita ere behin egia deskubritzen denean bere erreakzionatzeko formagatik. Hau da, etzun barkamena eskatu eta jarraituzun leku guztietan defenditzen bere egia, ezta? Bestetik dena gara pixka Enric Marko, ezta? Ze denek makilatzen dugu gure errealitatea, denak erakusten dugu gure bertsiorik onena, eta hori egunero ikusten dugu adibidez sare sozialetan. Jakina, ez Marko egiten duen maila horretan, ezta? Hemen dago paradoja bat, ezta? Azkenean memoriaren kontuan, azkenean Espainiako deportatuek ez zuten izan bere garaian inongo laguntzarik, eta orduan bertan gaur egun asoziazioetan eta deportazioaren alde lan egiten dutenak, justo bere lana da gogoraraztea ze gertatu zen, ezta? Ze gertatu zen alde batetik atzera begira, baina baita ere gaur egun eta etorkizunean gauza hauek errepika ez daitezen, ezta? Eta sentzortan memoria eta atzera begiratzea eta egia oso importantea da, ezta? Eta hori da Markok egiten zuna, ezta? Guzti hori zabaldu, baina, klaro, gezur baten bitartez. Berak egin zuen gauzarik, ez dakit nola ditu, diskutigarriena, edo miserablena, edo, txarrena, izan zen beste deportatu baten identitatea eta memoria lapurtzea, ezta? Enric Moner izeneko deportatuaren izena, izaera eta memoria lapurtzea. Hasieratik ikusi genuen aktore nagusia oso garrantzitsua zela pelikula honetan, azkenean bere aurpegiaren bitartez, bere begien bitartez kontatzen da historia, ezta? Denbora guztian gaude berarekin, sekuentzia guztietan gaude berarekin, eta azkenean pelikula
kontatzen dena bera baino gehiago, baita ere garrantzitsua dela, baita ere dela nola personaje honek bizitzen duen situazioa, ezta? Nola bizitzen dituen gertakariak. Orduan, hori irudikatzen da aktore baten lanan bitartez. Orduan ezinbestekoa zen aktore on bat izatea, ezta? Eta orduan, burura etorri zitzaigun lehenengo aktorea Eduard Fernández izan zen, eta orain ezin dugu imaginatu pelikula beste aktore batekin, ezta? Izugarrizko papera egiten du, orain goietarako favorito nagusia da, Forke saria erasi du, Feroz saria erasi du, Zek medailak baita ere, goia aurretik gertatzen diran sari banaketa guztietan garaia atera da. Orduan oso arraro izango litzateke goia ez irabaztea, gerta litekela, eta horrek urduritasun puntu bat ematen digu, baina egiari zor uste dugu emango dula. Alde batetik pozez, jaso genituen izendapenak, eta bestetik ere pena pixkatekin batipat ikusita lankide batzuk ez zeudela. Eta nola ez, pelikula honenaren izendapena ez jasotzea, baita ere, ez da, azkenean izendapen horren azpian dana gaude. Egia esan, filmak izan duen ibilbidearekin oso pozea gaude. Azteko pelikula Venezian estrenatu zen, eta harrera oso polita izan zuen, eta inoiz izan gabea ginen Venezian, eta benetan berezia izan zen. Eta hortik aurrera hainbat festivaletan egon da, ezta? Eta festival garrantzitsutan. Horrez gain, zineretutan nahiko ondo funtzionatu du. Eta horrez gain, pelikula Frantziako zineretuetan estrenatuko da maiatzan, eta baita ere Grezia eta Italiako zine aretoetan, ezta? Eta orduan, nik uste pozik egoteko moduko arrazoiak baditugula. Momentu honetan, gure hurrengo filmaren edizioan sartuta gaude, buru belarri, Mas Palomas da proiektoren izena, euskeraz. Protagonista nagusia Jose Ramon Sauroiz da, baina baita ere filman egongo dira besteak beste Kandido Uranga edo Nagore Aramburu. Eta Jose Mari Goenagak, Jose Marik idatzitako gidoia da, eta zuzendariak Aitor Arregi eta Jose Mari Goenaga izango dira. Orduan hori izango da gure hurrengo proiektua. Oraintxe edizio gelan sartuta gaude, eta ez dakigu noiz estrenatuko dan, baino 2025 izatea espero.